Proposamen honetatik egiten den irakurketa alde batetik alde bakarrekoa ikusten da dela, eta beste alde batetik uste dugu ez duela kontuan hartzen gaur egungo testu ingurua. Eta saiatuko naiz gure bi arrazoik eta nagusi horrek azaltzen. Alde batetik zergaitik ikusten dugun edo uste dugun alde bakarrekoa dela. Oso agerikoa delako proposamen honetan, etaren ekintza armatuaren ondorioz sortutako biktimak hartzen diela kontutan bakarrik. Eta gaur egun uste dugu horrela delako, ezin dela ukatu badirela ere beste biktima batzuk, gatazkaren beste biktima batzuk. Eta horrek proposamen honetan ez dira kontemplatzen. PPk nahita ez ditu kontemplatzen. Gaur egungo testu ingurua. Aieteko konferentziaren ondoren eta erakunde armatuak erabaki irmo bat hartu zuen eta publiko egin zuen, eta horren ondoren nazioarteko eragileen adostasunarekin eta laguntzarekin batera adierazpen bat egin zuten publiko, eta adierazpenak dio, zabaldu diren zauri pertsonalak eta sozialak sendatzeko lagungarria dela eginiko minaren aitortza, biktima guztien aitortza eta berauen laguntza. Eta adiskidetzaren aurrean egiteko urrats sakonak ematea dela bidea. Eta uste dugu bide horretan eragile politiko guztiok daukagula erantzunkizun bat. Eta PP ez doa bide honetatik. Behintzat proposamen honekin ez doa bide horretatik. Ezin da batzuk eta besteek jasan duten mina erabili konfrontazio politikorako, eta badirudi, PPren asmoetan, bai proposamen honetan, eta ondoren etorri daitezken beste batzuetan, asmoa hori dela. La utilización del dolor sufrido con el fin de seguir alimentando el conflicto no es lícito. No es lícito. Es totalmente improcedente, sobre todo teniendo en cuenta la fase que estamos viviendo actualmente. Beraz, eman ditzagun danok aurrera urratsak, onar ditzagun min guztiak, beste batzuk egiten dugun bezalaxe, onar ditzagun biktima guztiak, ez bakarrik batzuk, eta ez dezagun bat bera ere erabili, bat bera ere. Ez konfrontazio partidistetarako, ez eta gizartearen aurrean itxura gabekeriak mantentzearren. Egin dezagun lanketa hori denek. Gatazka ez dago gaindituta. Oraindik arazoa ez da bukatu. Egin dezagun bidea biktima gehiago egon ez daitezen. Har dezagun horren aldeko konpromisua danok. Ojalá el Partido Popular tuviera un firme compromiso para buscar espacios donde el reconocimiento total, y digo total, y el diálogo entre todas las partes sean los verdaderos ejes en la que discurra la acción política. Pero algo nos dice que esto todavía, desgraciadamente, no va a ser así. Horregaitik beraz, gu proposamen honi ezezko bozka eman behar diogu. Alde batetik ez delako bidezkoa, oroimen selektibotik idatzita dagoelako, eta beste alde batetik beharko lukenaren kontrako bidetik doalako. Y esto sí es una polémica estéril, señora Martínez, esto sí. Nosotros no nos vamos a enfrentar nunca a las víctimas, a ninguna, pero no estamos por la labor de asociarnos a quienes pretenden valerse de un dolor con fines políticos y partidistas. Eskerrik asko.